Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur azaroak 17, ostirala da, eta aste amaitzeko bi elkarrizketa interesgarri izanen ditugu. Batetik Irati Agirre, BKE klubeko presidentea dana, eta igande hontan, Berriozarren, egun osoko programazioa izanen dute Euskal Sokatira 4x4 txapelketaren lehenengo edizioa izanik, eta beraz Iratik kontatuko digu egitarau osoa, orduak eta txapelketa zertan datzan. Eta bestetik Arkaitz Goikoetxea, Lekunberriko alkatea, eta orain duela aste bat dala Plazaola Patzuergoko turistikoaren lehendakari berria. Beraz, Arkaitzek kontatuko digu zer den Plazaolako Patzuergo turistiko hori, erakunde hori, eta zer nolako funtzioak izanen dituen hemendik aurrera. Baina, beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1879an, Suezko kanala ireki zen Mediterraneoa eta itsaso gorriaren artean. Urte batzuk geroago, 1941an, Bigarren Mundu Gerran, Japonian zegoen Amerikar Estatu Batuetako kontsulak Japoniarrek Pearl Harborrekiko zituzten planak telegrafiatu zituen, baina ez zioten kasurik egin. Egun berean, baina 1988an, ikasleen nazioarteko eguna ospatu zen lehen aldiz Euskal Herrian. Eta bukatzeko 2005an Gasteizko Zer Rugebert, Kaballito enpresako langileek bertan bera utzi zuten greba Euskal Herriko inoizko luzena izan zena. 2 urte eta 4 egun. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak kirol merituaren urrezko domina eman dio Joseba Fernandez irristatzaileari. Nafarroko toki entitatek emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako konpromisoa berretsi dute. Ingurumen hezkuntzako museoak hilero antolatzen duen konpondu zure bizikleta bizitxoko lantegiak 5 urte bete ditu konponketa txikietarako eta bizikleta prest jartzeko gune gisa. Zuhaiz bat landatzeko helburu personala betetzea eta hori guztion onurako egitea Iruñako udalak boluntarioen jardunaldi baterako deia egin du Agustindarren industrialdeko baso berrian. La Pikara del Batan ekoizpen sortu berria 100% Nafarra, txistuaren eta musika tradizionalaren papera aldarrikatzen duena, azaroren 18 antzestuko da Gaiarre antzokian. Iruriteko errebestak ospatuko dira Hortziralean eta Larunbatean. Rosa Vendrell idazle katalanak Memorias líquidas, voces de las lavanderas ikuskizuna aurkeztuko du Larunbat honetan azaroaren 18an Elizondoko Mila Ananda erakusketa gelan. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Larunbatean, mapping jaialdia, esperientzia artistikoa familientzat eta lehen haurtzaroarentzat. Arte eszenikoen ikuskizuna umetxoendako. Lorategian, Teatro Paraiso antzerkian 10 erditan. 1 eta 3 urteren artean heldu batek lagunduta. 3 euro aurrez izena eman da. Eta igandean, Nafarraziak dokumentalaren proiekzioa. Izaskun Barberrek eta Ruth Etxarterrek zuzenduta, Argentinarekin 10.000 kilometro lotzen dituen kultura baten dokumentala. Arratsaldeko 6 erditan, Laban, sarrera librea. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Sánchezek gobernu berri bat jarri du martxan, legitimoa, demokratikoa eta konstituzionala. 2020an baino laguntza gehiago lortu ditu. Feijóok, Vox eta UPNren babesa bakarrarekin, akats handia ikusten du. EAJak azkenez eta hortzez defendatuko du autogobernua, eta Bilduk nazio aniztasunean aurrera egitea eskatu du. Argazki nagusian, Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidente izendatua txalotua izan da, inbestidura saioko bigarren saio amaitu ondoren. Behan, batetik, 21,5 urteko kartzela zigorra murtxanten bikotekidea hiltzeagatik. Bestetik, Atarrabiako biktimak 5 zauri larri zituen. Alboan, Bilabesako txartela 0,81 eurora igoko da eta
CCCek hiriko garraioa bere gain hartuko du. MCPek bere ordenantza egokituko du gazte eta langabei zerbitzuaren doakotasuna aplikatzeko. Beste berrian, Nafarroan 300 haur goiztiar jaio ziren 2022an. Jarraian, 25.000 euro balio du enpresa txiki bati egindako zibererasoak. Kirolean Altunak eta Etxeberriak finalerako favoritoaren papera gainditu dute. Euskal kulturan 23. korrika Irundik Baionaraino abiatuko da 2004ko martxoaren 14tik 24 bitartean. Bukatzeko Nora Ruiz, lehen emakume militarra Osasunako beteranoetan. Diario de Navarrako argazki nagusian Núñez Feijok Pedro Sánchez zoriondu zuen. Hau oker bat da esanez. Titularrean Sánchez legealdi baterako presidentea, bere giltza independentistei emanez. PSOEko buruak Sumar, ERC, Junts, Bildu, EAJ, BNG eta CC lortu ditu. Bilduk Euskal Herria aitortzea eskatu dio Pedro Sánchezi. Eskuineko berrietan batetik Nafarroako justizia independentzia judizialaren aurkako erasoen aurka. Bestetik mankomunitateak onartu du hondakinen uraren eta bilabesen tarifak igotzea. Bukatzeko Raúl García de Haro Osasunako jokalariaren hitzak, zaleak eta taldea nirekin daudela sentitzen dut. Garako titular nagusian, Sánchez berriz hautatu dute akordioak beharko dituen gehiengo batekin. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidente izendatu zuten atzo, gehiengo osoz, 8 alderdiren babesarekin, EH Bildu eta EAJ barne. Argazki nagusian, Pedro Sánchez bere eserlekuaren ondoan txaloka presidente izendatu ondoren. Ezkerrean, Irunen hasi eta Baionan amaituko da 23. korrika. Behan batetik, NBko agentziek uko egiten diote nakba berri batekin lankidetzan aritzeari. Bukatzeko, bi finalistek Altunaren sorbaldari uko egitea erabaki dute. Igandeko finalerako materiala berizita, Jokin Altunak eta Peio Etxeberriak amezketarraren sorbaldari garrantzia kendu zioten. Berrian, argazki nagusian, korrikaren aurkezpena atzo Donostian. Heldu den martxoaren 14tik 24 eginen dute 23. korrika. Arro herri lelopean. Omenaldia eginen diote azterketak euskaraz taldeari. Titularrean, Arrotasuna lagun Irundik Baionara. Beko argazkian Pedro Sánchez, inbestidurako bozketa irabazi berritan atzo Madrilen. Sánchez presidente hautatu du kongresuak. Ez da ezuztekorik izan Espainiako gobernuburua aukeratzeko bozketan, eta hitzartuak zituen 169 botoak lortu ditu PSOEren hautagaiak. EH Bilduk eta EAJak nazio auziari heltzeko eskatu diote. Alboan batetik AEBen eta Txinaren artean komunikazio militarra berrez hartzea adostu dute Bidenek eta Xik. Bestetik, xamarrek euskal kultura ulertzeko gakoak eman ditu biziaroak, herri kultura liburuan. Euskal Herria irratiko berri nagusian, Arro herri izanen du lelo 23. korrikak. 23. korrikak Irun eta Baiona lotuko ditu. Euskal Herri osoa zeharkatuz lotuko ditu bi hiriak. Arro herri leloarekin txoko guztietara iritsarazi nahi dute euskararen aldeko lasterketa. Martxoaren 14an hasi eta 24an amaiera izanen duen euskararen aldeko korrikak azterketak euskaraz kolektiboa omenduko du. Ibilbidearen xehetasunak urtarrilean ezagutaraziko dituztela esan du Asier Biurrun Nafarroko korrika koordinatzaileak. Beste berrian, aurra zaintzeko eszedentzia hartzeko hautuan ezinbestean dago sakrifizio batzuk egitea. Zaintzak baditu milaka aurpegi. Horietako bat ezagutu dugu gertutik. Lehen pertsonan kontatua. Maitan Irurtzun bi aurren ama da. Bigarrenarekin ere lehenarekin egin bezala eszedentzia hartu dute. Aitak lehena, amak bigarrena. Zaintzara bideratzen du une hauetan bere denbora. Hori egiteko hautua egin du. Nire soldata eta garapen profesionala alde batera utzi behar izan ditut denbora tarte batez aurra zaintzeko egin dudan hautuan. Eta bukatzeko Ekaitz Santa Zizilearen hitzak. Irun herrian liturgiarako euskara jasoa garatu zen 19. mendean. Euskara ezkabarten, paperetik ahora izeneko erakusketa zabalduko da ostiral honetan, 6etan Harreko gizartetxean Euskaltzaindiak antolatuta. Bertan bildu dira Baiaran agertutako euskarazko testu zahar guztiak.
Honetaz gain, azaroaren 26an Jose Manuel Urtasun Lakidain apaiz idazleari omenaldia eginen zaino zildotzen, bere jaiotzaren 250. urteurrenean. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Irati Agirrerekin gaude, BKE klubeko presidentarekin, arratsaldeon Irati eta ongi etorri. Igande hontan Berriozarren BKE klubak antolatu du Euskal Sokatira lau bider lau txapelketa lehenengo edizioa ez, eta Arabatik, Bizkaitik, Nafarrotik eta Lapurditik hainbat klub etorriko dira ez, eta bertan txapelketa berri hau antolatu duzu ez, zergatik da formatu berritzaile bat? Bueno, hasteko jokatzeko moduak aldatzen da, ez? Gu ohituta gaude hemen Nafarroan eta Euskal Herrian multzoetan eta egun bateko txapelketetan edo bi egunetako txapelketetan aritzera, baina normalean ez gara aritzen finalerditan edo finaletan, ez? Multzoetan puntuak sailkatzen dira eta puntuen arabera irabazlea aukeratzen da. Kasu honetan, hori aldatzen da eta finala ere jokatu beharko da txapela eramateko. Eta nola sortu zen formatu berritzaile honen ideia? Nondik dator? Bueno, urteak daramagu guri finalak eta final laurdenak asko gustatzen zaizkigula, ez? Azkenean lehiaren beste parte bat da, ez bakarrik multzotan aritzea eta gorputza pixkat ekstremo horretara eramatea, eta igual irabazi dituzu multzo guztietako tiraldiak, baina finala ere irabazi behar duzu txapela eramateko. Orduan, guri beti gustatu izan zaigu hori, mundialetan ere hola egiten da gutxi gora bera, eta hemen Euskal Herrian eta Nafarroan ere ikusgarriago egiteko eta aukera ona izan zitekela uste denuen. 160 kirolari baino gehiago bildu dituzue, nola izan da horrelako zerbait antolatzea? Zenbat denbora kostatu zaizue? Denbora aldetik, gu martxan jarri ginen, ideia genuela duela urte bat edo gutxi gora bera, baina martxan jarri ginela iraietik aurrera, eta hasiera batean uste genuen taldeek erantzuna emango zutela eta etorriko zirela, baina horren beste ez genuen espero. Sokatiraren urrezko garaitik ez daudela horren beste talde txapelketa batean, gainera goiz eta arratsaldean. Eta hasiera batean izan zen kaos bat, ze iritsi ziren taldeen izen emateak eta batean 10-12 talde kategoria bakoitzean hasi ginen buelta batzuk ematen eta formatuari igual bueltatxo bat eman behar diogu, egunari ere, espazioari ere. Orduan guretzako motivazio bat izan da horren beste talde ikustea eta sokatirak bizirik dirauela ere ikustea, baina modu berean ere kaos puntu bat ere izan du. Hasieratik pentsatu zenuten egun osoko programazioa edo hori aldatzen joan da? Guretzat ideia bazen egun osoko programazio bat egitea, ze goizean tiraldi batzuk egin nahi genituen eta arratsaldean beste batzuk. Eta sokatira erakustea kategoria guztietan eta modalitate honetan zein kategoria ditugun erakusteko. Imaginatzen dut horrelako zerbait antolatzeko udalaren laguntza edo norbaiten laguntza jaso duzuela, ez? Hemen Berriozarren sortea daukagu udalarekin eta udalaren laguntza jaso dugu eta haiekin elkarlanean ibili gara hau aurrera atera ahal izateko. Ze kategoria ezberdin egonen dira, konta iguzu pixkat? Goizean izanen ditugu nesken eta mutilen kategoriak, 255 kilotan neskena eta 300 kilotan mutilena. Eta arratsaldean izanen ditugu 23 urtez azpiko kategoria eta mixtoa, biak 280 kilotan. Eta nola izanen da txapelketa faseen kontuan eta holan? Hasiera batean, adibidez, nesketan 8 talde gaude, ez? 8 talde, eta hasiera batean bi multzotan jokatuko da, orduan multzo bakoitzean 4 talde egonen dira, eta hortik erabakiko da nortzuk pasatzen diren playoff fasera, ez? Nesketan 4 talde eta 4 talde izan da azkenean 4 taldeak sailkatuko dira playoffetan, baina erabakigarria izango da ze postutan sailkatzen zaren, azkenean playoffak ere erraztu egiten baitira segun nola sailkatzen zaren, ez? Mutiletan aldiz 6 eta 6 daude, eta hauetan
ezinbestekoa izango dela 4 eta 4 sailkatzea, ze beste 2 multzo bakoitzetik kanpoan geratuko dira. Eta gero playoff faseetan, final laurdenetatik hasita, semifinala eta finala jokatuko dira. Eta zenbat txapela daude, beraz, 4 kategoria bakoitzeko bat? Hori da, 4 txapela egongo dira jokoan, eta... Eta zenbat tiraldi egonen dira normalean multzo fase horretan edo? Bai mutilen kategorian baita mixtoan ere talde bakoitzak 5 tiraldi egin beharko ditu, orduan horren kalkulua, eta nesken kategorian 3 tiraldi izanen dira, bakoitzak, klaro, eta 23 urte zazpikoan 5 tiraldi. Zein izanen da egun osoko ordutegia eta gitaraua? Goizean goiz kirolariok pixatuko gara, orduan 8etan edo irekiko dugu kiroldegia. 10:00 hasiko da goizeko jardunaldia izanen dela mutilena eta neskena. Gero izanen dugu bazkaritxo bat, bai kirolariondako, baita herriarendako eta etortzen direnendako. Eta bazkari ostean kontzertutxo bat, abian taldea etorriko da eta kontzertutxo bat izanen dugu 3 aldera. Eta kontzertua amaituta, kirolariak berotuta eta guzti, arratsaldekoari ekingo diogu, 4 aldera edo, izanen direla 23 urte zazpikoa eta mixtoa. Eta azkenik sari banaketa. Eta 2 kategoria horiek, bai goizekoak, bai arratsaldekoak, aldi berean lehiatuko dira edo nola izanen da hori? Bai, gure ideia da denak lehiatzea aldi berean, orduan 4 taula jarri genituen, 4 taula hilara, eta hor 4 multzo izanen ditugu goizean eta 4 multzo arratsaldean, nesken 2, mutilen 2 eta mixto 2 eta sub-23 2, eta orduan taula bakoitzean multzo bat arituko da, orduan denak arituko dira batera edo erdi batera. Gero badago ere zerbait berezia dena ez, eta Berriozarko 2 elkarten artean egonen da ere tiraldi bat ez, ez? Bai, hemen jaietan egiten dute interpeñas deitzen dena, hori futbolean aritzen dira eta duela urte pila bat, herri kirolak sortu zen, Berriozarren sortu zen horretatik, ez, elkarteak elkartzen zirelako eta aritzen zirelako, eta oso ideia ona iruditu zitzaigun, taldeekin, elkarteekin harremanetan jartzea eta hori proposatzea, final bat egitea haien artean, eta animatu ziren, orduan guretzat berezia eta haientzat ere oso berezia izanen da. Parte hartze arrakastatsua izan dela uste duzu? Oso arrakastatsua bai. Eta zer espero duzu egun horretan? Dena prest duzu egia da edo azken kontuak falta dira? Azken kontu horiek azken egunetan lotzen, beti bezala, bihar muntaketa egin behar dugu eta zozketa ere, multzoen zozketa ere egin behar dugu bihar. Baina, nahiko bideratua daukagu dena, eta azken aste hau izan dela jaleo pixkatxo bat, baina gu oso gogotsu gaude, hori esan dudana, eske talde pila bat elkartuko gara, eta guretzat bereziena izango da sokatirak bizirik irauten duela erakustea eta maila bat duela ere bai. Lehen aipatu duzu sokatiraren urrezko arotik ez dela horrelako zerbait antolatzen edo gertatzen, zein da gaur egungo egoera Euskal Herrian sokatirarena? Hazi da? Nik uste gutxinaka hazten doala, bai 2018 urtetik, pixkat lehenagotik, berakada bat izan zuen, eta 2019tik edo berriz ere talde berriak sortu dira, talde zaharrak berreskuratu dituzte kirolariak, orduan gorakada bat izaten ari da, baina horretarako konstantzia eta laguntza behar da, eta gauza hauekin ere hori bilatu nahi da pixkat. Eta txapelketa honetaz aparte, edizio berri honetaz aparte, ze beste txapelketatan lehiatzen zarete hor Berriozarko taldeak? Gu normalean Nafarroako txapelketetan beti ateratzen gara, Euskal Herrikoetan orain arte 4 bider 4koan bai lehiatu izan gara beti, orain ezin izan dugu, 2 kirolari berri eskatzen ziren, fitxa berriarekin eta guk ez genituen, eta gero Euskal Herriko txapelketan ere 8 bider 8koan aritzen gara, azken 2 urteetan zailago izan dugu eta bakarrik mistoan edo atera izan gara, eta gero mundu mailan ere lehiatu gara, Holandan izan ginen, Irlandan, Txinan, hainbat tokitan izan gara.
Urrengo urtean badago mundiala, ez? Berriozarko taldea joanen da hor, edo ez? Hizketan gaude, zaila dago oraindik, baina intentzioa badago. Intentzioa Orduan, a ber, bai. Zer nolako giroa esango zenuke dela beste taldekoekin? Nik uste soka barruan... Zergatik da berezi, ez? Bai, Sokatxera. soka barruan badugu pike handia, oso handia, talde batzuekin gainera gehiago, baina gero beti oso harreman ona daukagu gure artean, azkenean neskak eta mutilak aritzen gara batera, hori ere guk behintzat nabaritzen dugula, eta ez dakit, gertuko jendea da, betiko jendea, normalean, berriak sartzen direnean segituan lotzen dituzu, orduan, esango nuke igual familia baten antzeko giroa egon daitekela edo. Eta ez dizut galdetu, baino igande honetako txapelketan agertzeko eta sartzeko sarrera librea da, ez? Imaginatzen dut. Hori da, bai, dena Zergatik librea. joan beharko ginateke, ez parte hartzera, baizik eta ikustera. Galdera zaila. Ni bereziki asko maite dut sokatira eta Berriozarkoi esango nieke Berriozarren kutsu kultural bat duela, ez? Sokatirak edo herri kirolek badutela, bai, eta bereziki Berriozarren identitate bat badirela. Orduan, igual ezagutzeagatik zer den eta nortzuk aritzen diren kirol horretan, ez? Horren errotua dagoenean gure herrian garrantzitsua da ere ezagutzea. Eta kanpokoei nik uste oso tiraldi politak egon behar direla, oso giro polita egonen dela, eta egun zoragarri izanen dela, orduan, disfrutatzea etortzea. Oso ongi Bairati, mila esker etortzeagatik eta kirol hauek sustatzeagatik eta zorte on igandeko txapelketan. Mila esker. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun dizagun orain. Goizean goizeko deiak desagertzen joanen dira goizak aurrera egin ahala eta arratsaldean giro eguzkitzua nagusituko da. Soilik goi-hodei batzuk ikusiko ditugu. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta 20 gradutik behera geratuko dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da. Larunbatean giro eguzkitsua izanen dugu. Egun sentian belainoa sortuko da eta egunaren gainerako orduetan hodei gutxi agertuko da zeruan, soilik goi-hodei batzuk. Hego osagaiko haizea ahula ibiliko da eta arratsaldean tarteka iparraldekoa. Temperatura minimoak jaitsi egingo dira eta barnealdeko zenbait puntutan 5 gradu azpitik egonen dira. Kostaldean 10 gradu inguruan ibiliko dira. Maximoak berriz nabarmen igoko dira eta lurraldearen toki gehienetan 20 graduren muga gaindituko dute. Igandean giro eguzkitsua nagusituko da eta temperatura apur bat jaitsiko da. Behe-lainoa sortuko da hasieran, baina goizak aurrera egin ahala desegin eta eguzkitsu geratuko da. Egunaren bukaeran behe-hodeiak ugaritu egingo dira, Kantauri isurialdean gehien bat. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da goizean eta arratsaldetik aurrera ipar osagaitik finkatuko da. Temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira eta minimoetan ez dugu gorabehera handirik sumatuko. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Arkaitz Goiko etxearekin gaude, Lekunberriko alkatearekin eta Plaza Ola Patzuergoko turistikoaren lehendakari berriarekin. Lehen Aitor Larraza zegoen, Sakanako mankomunitateko egungo presidentea, baino Arkaitzek honi ordezkatu du. Beraz, arratsaldeon eta ongi etorri, Arkaitz. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko, gonbidapenagatik. Ez horregatik. Agian askok ez dakite zer den Patzuergo turistikoa, ez? Plaza Olako Patzuergo turistikoa, beraz, konta iguzu pixkat zer dan, pixkat historioa, nola sortu zan eta holan. Bai, ni berria naiz eta historia ongi ez dut ezagutzen, luzea baitu, baina, Plaza Ola da, ongi izan duzun bezala, turismo Patzuergo bat, alegia, Patzuergo batean elkartzen dire, erakunde publikoak eta pribatuak. Eta, turismo Patzuergoaren zeregina da, turismoa sustatzea gure inguruan, Plaza Ola turismo Patzuergoak hartzen ditu mendialdea eskualdeko udalerri batzuk,
sakanakoak ere bai, beste batzuk, orduan, bueno, edadura nahiko luzea du, hasi Goizuetatik eta Irurtzuneraino hor mapan tartean gelditzen dien udalerri asko. Eta udalerri horietako erakunde pribatuak ere bai, artisauak, ostalariak, merkatariak, ekoizleak, produktu ekoizleak, eta beraz, partzuergo bat da, elkarte bat, eta hori du helburua, turismoa sustatzea eta horren alde lan egitea. Hori galdetu behar nizun zenbat enpresa edo eragile daude partzuergo honen atzean edo barruan? Bai, partzuergoak esan bezala baditu eragile publikoak, udalak, eta baditu eragile pribatuak. Eta udalak une honetan 8 udal gaude, eta eragile pribatuak 80 inguru. Eta zer da egin zenuna presidente izateko eta zergatik presentatu zinen edo aurkeztu zinen presidente izatera? Bai, estatutuek esaten dute Plazaola Turismo Partzuergoko presidentea izan behar duela erakunde publiko baten ordezkari. Legia pribatuak ez daitezke izan lehendakari. Beraz, 8 udal horietako batek hartu behar zuen lehendakaritza. Plazaola Turismo Partzuergoaren egoitza nagusia, bulegoa eta egoitza nagusia esan bezala, Lekunberrin dago. Eta, gure eskualdean aztertu genuen, egokia izan zitekeela, Lekunberrik hartzea lehendakaritza hori. Eta, gainontzeko udalekin eta bizkatitze eginez eta adostuz, pentsatu genuen, nire hautagaitza aurkeztea, aurkeztu nuen, beste hautagairik etzen izan, orduan, estatutuek bozketetan eta ezartzen dituzten portzentajeak eta bete nituen eta geroztik, lehendakari kargua hartu dut. Hala ere, naiz eta beste pertsonarik ez aurkeztu, babesa jaso zenun, ez? Osea, jendeak ondo hartu zuen albistea. Ehuneko 90 inguru jaso nituen, eta, publikoek eman beharreko gutxieneko portzentajeak eta pribatuek eman beharrekoak, eta, denak bete genituen, eta, babesa nik uste dute, garbi gelditu dela, baietz, jendeak apustu egiten dula, horren alde, eta hemendik aurrera, guri dagokigu, lehendakari gisa tokatzen zaigun lekuetan, partzuergo turistikoa ordezkatzea. Lehendakari izan aurretik, ze funtzio zenun Plazaolako partzuergoan? Bai, ni aurreko legegintzaldian ere Lekunberriko udaletxean zinegotzi izan nintzen, eta, Lekunberriko udalak badauzka 2 ordezkari partzuergo turistikoan, eta 2 horietako bat ni izan nintzen, bai? Orduan izan nintzen erakunde publikoen ordezkari. Eta parte hartu nuen, administrazio kontseiluan, eta partzuergoak martxan jartzen dituen beste egitura batzuetan ere, bai. Zer suposatuko du orain lehendakari izateak? Lana. Lan gehiago, ez? Lan gehiago, alkatere baniz esan duzun bezala, eta lehendakari izateak, lan gehiago, lehenbizi egin behar dudana da, ongi ezagutu, barnetik, Plazaolak, Turismo Partzuergoak daukan egitekoa bai, gero, aurreko legegintzaldian plan estrategiko bat egin zen, turismoaren plan estrategiko bat, gidatu zuen Plazaolak, eta hor, hainbat estrategia, hainbat ekintza, zerrendatu ziren, hainbat egiteko, eta, zer egin izango da, egiteko guztiek, aurrera ateratzeko lan egitea, Plazaola Turismo Partzuergoko langileekin, bai, lehendakariaz gain, Plazaola Turismo Partzuergoak badauka gerente bat, eta badauzka momentu honetan 3 langile ere, bai? 3 langile, 2 eta erdi, horre lanaldi kontuak, baina, izan nahi dut. Ze proiektu, bai? Ez ongi, bai, lanean dabilen jendea badagola, eta proiektuak ere hor daude mailan gainean, eta orduan, legegintzaldi honetan tokatuko da proiektu horiei heltzea, eta horietako batzuk gauzatzea. Eta ze proiektu dituzue momentu honetan martxan?
Bai, momentu honetan esan dizut plan estrategiko bat egin zen, eta hortik ateratzen ekintza batzuk. Bestalde, Europatik, datoz diru laguntza batzuk, Next Generation izeneko programa horren barnean, eta hor badago estrategia oso bat turismora bideratuta, ez? Bai, plazaolak, sakanak eta ultzamak osatzen dute, esango dugu, entidade bat, erakunde bat osatzen dute, eta, 5 milioi euroko diru laguntza dauzkagu, hortikan sortu diren proiektuak aurrera ateratzeko, ez? Mendialdeari, gure eskualdeari, plazaolak hartzen duen eremuari, diru horren zati bat badagokio, eta horiek aurrera ateratzeko, badaude proiektu asko, han eta hemen, Leitzan adibidez badago, geltoki berria, geltokia badago, Plazaola trenbideko geltoki zaharraren arrastoakan daude, eta hori egokitu, berritu, eta txukun jartzea, lekun berri dagoen geltoki baten gisako zerbait egiteko, ez? Mendukilon ere badauzkagu, mendukilo leizeetan, hainbat hobekuntza egin beharra. Gauza asko dago, proiektu asko daude, eta horiek aurrera ateratzea, ez? Eta gero, plan estrategikotik ateratzen adibidez, komunikazio eta marketing plan bat behar zuela plazaolak, bere marka sortzeko, bere marka indartzeko, eta hori ere hor dago, bai, pixka bat, promozio eta produzio turistikoaren barnean dauzkagun egitekoa. Beraz, proiektu asko eta lan asko, ez? Eta lan handia. Bai, proiektu asko daude, potoloak, dirua ere badago, eta hori oso garrantzitsu izaten da. Eta orduan, lan puska bat egin beharko dugu, esan dizuten langileak badauzkagula oso prestuak eta oso entrebatuak, eta horiekin eskuz-esku, eta gainontzeko udalekin eta erakunde pribatuekin, espero du legegintzaldi honetan, jarrita dauden erronka horietako batzuk behintzat, aurrera ateratzea, bai? Nola eramango duzu alkatea izatea eta Patzuergoko lehendakaria izatea? Bai, agendak bateratu beharko ditugu, eta, ere akate gizani liberatuta nago 175ean, orduan, nire liberazio horren barnean ere, lehendakari karguari erantzun beharko diot, eta koordinatu beharko dut langileekin, bai? Baina, nik ikusten dudanez, lehendakariaren figura bai behar da, eta formalki osatu behar da, baina, egitan lan egingo dutenak eta lan aurrera aterako dutenak, die gerentea eta bertako langileak, eta nik ere noski haiekin koordinatu beharko dut eta bildu beharko dut. Baina, ez duke nahi nire gain hartu edo nire meritutzat hartu haiek egin behar duten lana. Haiek egingo dute lana egunero, 8 ordu zen dena delako jardunaldian, eta nik ere nire lan jardunaldi zati bat eskeniko diote. Nola hartzen duzu kargua? Gogokin, indartsu, beldur, ez dakit? Bai, errespetu pixka bat ematen dit, Plazaola Turismo Partzuergoa ez delako edozein erakunde Nafarroan, eta Euskal Herrian ere ez. Ibilbide luzea du, itzala handia du, ospe izen ona du, eta ematen dit errespetu pixka bat alde hortatik, aurrekoek, Aitor Larrazak eta bere taldeak adibidez, aski lan ona egin dute, eta langa goian jarri dute, horri erantzutea, errespetu pixka bat ematen dit, baina gero ere berean ikusten dut, gure eskualdea, gure ingurua oso momentu politean dagola, gogoa dagoela gauzak egiteko, eskualde bezala, proiektu konpartituetan parte hartzeko gogoa duela jendeak, horrek ematen dit, gogoa eta indarra, Plazaola ere, bide hortan jartzeko. Gainera, hurrengo urtean, 30 urte betetzen ditu Patzuergoak, ez? Zerbait prestatuko duzu, zerbait berezi? Hori da, bai, esan dut ibilbide luzea dula, ikustu 30 urteko ibilbidea osatzea du, bai, eta hurrengo urtean da 30. urte hurrena, orduan, lehendakaritzari, tokatuko zaigu eta langilei, urte hortarako, ekitaldiak eta bintzate ospakizunak eta antolatzea, oraindik ez dugu
oraindik ez dugu ezer pentsatu, ezer konkreturikan, baina bai. Baina zerbait egin dut. Lehen urtea berezia izango da Plazaola Turismo Partzuergorako, eta hainbat ekitaldi eta ekintza antolatuko ditugu, hori ospatzeko, gure Plazaola gartzen duen eremu hortan guzien, baina oraindik ez diogu gai horri heldu zen dut. Oso hasi berria gara eta oraindik ez gara hasi gai horrekin. Zer uste duzu eskainiko diozula erakundeari besteek ez diotena eskaini? Zer duzu berezi edo ezberdin? Bueno, ez dakit hori bizkat. Pasata gero esatea erraxagoa da zer eskaini diodan, ez? Zer eskainiko diodan. Bueno, nik badut gogoa, badut inguruaren ezagutza ere, hemen urte desinte da badalakoen bizitzen, Plazaola bera ere pixka bat ezagutzen dut, eta orduan, bueno, uste dute erakunde publikoen eta pribatuen arteko lotura hori egiteko, bueno, entzuteko jarrera eta gaitasuna badut, eta, bueno, eta besten lana eskertzeko borondatea ere, bai, orduan, bueno, nahi nuke langileak eta gustora sentitu daitezela, pozik sentitu daitezela, eta haiek pozik baldin badaude uste dut, Plazaolak emango dula gauza on asko. Zer suposatzen du Lekunberriko biztanleentzat erakunde honen lehendakaria izatea? Beraientzat berezia da? Bai. Lekunberriko herritarrek Plazaola Turismo Partzuergoan ikuste dut oso bere sentitzen dutela, egoitza nagusi esan dut Lekunberrin dagola, eta, bueno, Lekunberrik hasieratik parte hartu du hor, hasieratik egin du apustu handia Lekunberriko udalak, ez? Turismoaren alde eta partzuergoaren alde, eta uste dute bere sentitzen dutela, eta bertako alkatea askotan izan da Lekunberriko udaleko alkatea, Turismo Partzuergoko lehendakari, eta aurten ere berriz gurera itzuli da, esango dut, kargu hori, eta nik uste dute jende asko zoriondu nau, eta jendeak arretaz jarraitu duela Turismo Partzuergoaren bilakaera, ez da beste edozein erakunde bezala. Plazaola Lekunberriarentzat berea da pixka bat. Eta zuen Partzuergoan zer egoera sozioekonomikoa dago? Zerrek du indar, nola joan da aldatzen? Bai, Plazaolak eduki duena da, batez ere, bide berdea esaten duguna. Bide berdea da, naturbidea, doainikan Leitzarakoa zen, hasieran, gero Leitzatikan Lekunberrira eratu zen, orain Lekunberritikan Latasaran zabaldu zen, eta Latasaran Iruñerako zatia egiten ari dire, bai, eta Plazaolaren 30 urteko historian elementu nagusi bat eta elementu zentral bat egon baldin bada, eta bide berde hori, naturbidea. Eta azkeneko plan estrategikoaren inguruko gogoetan ikusi zen, naturbide horri indarra ematen jarraitu behar zaiola, baina Plazaola Turismo Partzuergoak zerbait gehiago ere izan behar duela, hortik kanpoko beste ekintza, jarduera eta produktu batzuk ere sortu behar dituela. Gogoetak erakutsi digu, bide berdea bai, hori dela zentralidade handiko gauza bat dela, baina hortik kanpora ere beste produktu batzuk sortu behar direla. Eta, bueno, badauzkagu hemen inguruan turismorako oso erakargarriak izan litezken hainbat leku, bai, Mandorretxeak, motorlekuak, daukagu Ibero Leitza Goizutan, Gorritin zera, Gaztelu izan zena, Lekunberriko Dorrea, Irurzunen Aixita, orduan hor badago tematika bat esplotatu daitekeena, bai. Lanbide tradizionalen inguruan ere, badago logika bat hemen, eskolde honetan, eta horrekin ere zehazat egin duke. Kirolak, pilota, mitologia, euskara, bide berdea bai, baina gure nortasunetik eta Euskal Herriak munduari eskaintzeko duen gauzak ere erdigunean jarri, gure izaera, gure kultura, gure hizkuntza, gure nortasuna, eta horren inguruan
horren inguruan eraiki estrategia turistikoa. Gero, hori da, bide berdeari ere, garai batean ez zen oso antolatua esango dugu, jendea etortzen zen bide berdean ibiltzera, baina, guain zikloturismoarekin, Europatik heldu dien bidea, Eurovelo eta bidea, eta abar, orduan, badago Europa mailako mugimendu oso bat zikloturismoaren inguruan, orduan, Plazaolaren ikustut oso ongi kokatuta dagoela hor, horiek die pixkat gure indarguneak, ez? Galetzen zenuen, Plazaola zer du eskaintzeko, eta nik uste hori indargune horiek badauzkagula, bide berdea beti eduki du, eta orain, gauza berriekin hornitzea, izango da helburua. Eta ahulguneak zeintzuk izango lirateke? Ahulguneak askotan Nafarroako gobernuarekin zerikusia duten alderdiak, bai? Apustua diskurso mailan eta bai, egiten da, baina gero, apustuak neurtzen dira baliabide ekonomikoetan, bai? Eta, Plazaola turismo partzuergoaren ahulgunetako bat da, badauzkala behar ekonomiko batzuk, Nafarroako gobernuan nik uste behar bezala asetzen ez dituenak, adibidez, Plazaolako bide berdeak hartzen duen eremu guzti hori, hor mantentzen lanak egin behar dira, hori naturbide bat da, eta hor, belarra moztu behar dire, sastrakak eta abar, eta hor, gatazka handia dugu, edo korapilo handia Nafarroako gobernuarekin, lur horiek Nafarroako gobernuak bere ganatu zituen, baina horien mantenu lana udalen gain utzi uzten du gaur egun, eta hor badugu korapilo handi bat. Gero, naturbideen izaera juridikoa ere ez dago oso garbi, eta horren Nafarroako gobernuari eskatu zaio, lege bat egin dezala, bide horien izaera argitzeko, eta horiek badire, hastakita ahulguneak diren, baina badira gure esku ez dauden, gure esku bakarrik ez dauden gauzak, orduan beste menpe gauden, bai? Biztanle kopuruei begira, esango zenuke nabaritu zela momentu bat non jendea joaten zen herritik hirira, eta hori joan den aldatzen edo? Bai, gure eskualdean populazioaren arazoa adibidez arazo larria da zenbait udalerritan, Lekunberrin bereziki ez, baina Goizutan bai, Basaburuan bai, Larraunen bai, udalerri askotan bai. Goera hori gertatu zen, aurreko mendean batez ere, azkeneko hamarkadetan, eta orain bai, egia da landa eremura jende itzultzen ari dela, baina ez joan zen kopuru beretan, ez? Landa eremua bihurtu da pixka bat, hiritarren jardina, ez? Eta, biztanleak ez dira itzuli, bisitariak bai, eta, gure helburua da, jende honea erakartzea, eta baldin bada, hemen gelditzea, bere bizi proiektua hemen egitea, noski, turismoarekin bakarrik ez dugu lortuko hori, beste hainbat estrategia landu beharko ditugu, horren baliabidea beharko ditugu, noski, Nafarroako gobernuak eta baliabidea jarritzala beharko dugu, despopulazioari egiten aurre egiteko. Baina bai, kezkatzen gaitun gaia da hori, ez? Jendea joan zen, eta guain ez da itzuli, eta hemen herri batzuk egoera kritikoan daude, bai. Baina esango zenuke hori aldatuko dela, eta landa eremura bueltatuko direla? Ez dakit, ze tokatzen zaidan, baikorra izatea o ezkorra izatea, baina landa eremuak arazo gorri bat duela, egitan ez dagoelako estrategia bat eta politika bat, hori gerta dadin, bai? Diskurso bat egiten da, baina gero baliabiderik gehienak ez dira jartzen gehien behar duten lekutan, baizik eta jartzen dire biringunetan eta garraioaren auzia izan diteke adierazgarririk garbiena, bai? Sekulako garraio publikoaren utsunea dauzkagu gure herrietan. Eta ez zaio erantzuten hemen badaude herri batzuk, non goizeko 7:00 eduki dezaketen garraio bide bat, eta egunean zer besterik ez. Landa eremuari edo egitan baliabidea jartzen zaizkio, edo aldaketa hori ez da gertatuko despopulazioaren arazoari
irten bidea emateko neurritan batzuk etorriko dire, bere bizi proiektua mendian edo landa inguruan egin nahi dutelako, balio batzutan oinarrituta. Baino ez da izango aski, segurazki, populazioari aurre egiteko. Dei bat egin behar da, eskumenak eta baliabide dauzkatenek, aldeak egin izaten. Zenbat irauten du kargu berri honek, lehendakariarena? Bai, legegintzaldia irauten du, lagunterako izan. Beraz, baduzu denbora, aipatu dituzun proiektu guztiak martxan jartzeko eta batzuk amaierar arte ez egiteko, ez? Bai, 4 urteak ematen dute denbora kostak egiteko eta, bueno, pausoak aurrera emateko. Batzuk txikiagoak izango dira, besteak handiagoak, baina beti, hobetu, bai turismo partzuergoaren irudia, zerbitzuak, langileen egoera, aurreko legegintzaldian lan batzuk bukatu ziren, beste batzuk abiatu ziren, bai, 4 urteak ematen dute, egia da, 4 urte segituan pasatzen dira, ez horra bat edu dire, eta kulturatzerako bukatu dela, baina, bueno, lanean hariko gara, eta nik uste dut aterako ditugula aurrera gauza batzuk. Oso ongi, mila esker zure agenda estu horretan tartetxo txiki bat eskaintzeagatik guri, eta zorionak zure kargu berriagatik, Arkaitz. Bueno, eskerrik asko zuei, ditzegatik, eta nahi duzuenean, hementxe izango baituzue. Mila esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala, hurrengo astean, elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.